Han eta hemen 11 saltxatan ibilitakoa naiz. Nekeza konformatzen, gustukoa dut tarteka gorputza estu hartzea. Askotan gainera, sentsazio eta bide berrien beharra sentitzen dut. Orain, aukera bat heldu zait. Hurrengo helburua hemendik 300 kilometrora ezarri dut. GR11 bidea hartu eta Monte Perdidon. Bidaia bizi, gozatu eta kontatzea da nire helburua. Baina nirekin datozenena lehiatzea izango da. 12 kirolari ausartek elkarrekin hasiko dute lana, baina bakarra izango da Monte Perdidora iristen lehena. Halako zeharkaldi erraldoi bat prestatzeak zailtasun handiak ditu. Horregatik, adituengana joko dut, Perdidorako bidean arazorik suerta ez dadin. Lasai, venga, va! Venga, vámonos, ya veo. El luto pasa. ¡Uca! Gero. Ja, horrek ere puntua daukate, ¡Badatos, ¡Badatos! Jon. Joder. Dortxala perdidoko gailurren zeok, eta badakizu da. Tapat. Nafarroa! Gorrez egua. Ostia! Gaben dio. Gora egotzula hor. Onditio txikitea. Bajata burua pausua. Ez, nik esan arte. Zein ni hostia desantian hemen sartzeko. Azteko Segamara noa. Alberto Ayerbe eta Ainoa Txurrukarekin elkartuko naiz. Mundu mailan ezaguna den Segamaiz korri mendi lasterketaren antolatzaileekin. Alberto gainera lagun mina dut. Distantziaren neurketa, korrikalarien kontrola, komunikazioa eta beste 11 konturi buruz hitz egin nahi dut. Ibonek ala deitu ziren. Lehenko, esan ez, gurekin egon nahi dola, galderan batzuk egin nahi dula, ez dakit proiekton bat berriro bete bildurrezak atzen, no? Ara, mende hau. Ara, Ibon! Alberto! Erdi hau, aspaldiko. Ondo esan behar, baino. Ainoa izango zehazu? Ai, ala izan, zemuz? Hau da, Ainoa, Ibon, Tazkoan. hau, Marateiko zuzendari. Bai, torre, eseritze hobeak, bueno, izango zuen bazerrakaten burun. GR11 osoa ez, hasiera baten osoa egin nun. Beste lehiakide batzukin, Monte Perdidano iristea, Hondarribitik aterata. 12 bat lagun hartu, 8 batean, 8, zenbait kilometro ditu? 300 kilometro. 300. Posible badek, etapa batzuk, logistikagatik, luzeixik irten behizue, beste batzuk, batxexik irten behizue, hori normala dek. Gaina, lehiaketa moduan planteatuta, Lehiaketa moduan planteatuta, ez da izango ibilaldi bat ez da izango. Venga! Horreitu, Venga, Adi, esna! Oso azkar doaz, Ontsa bertan. 11 kilometro orduko abierdan. 11 kilometro orduko abierdan. Venga! Ze beharko nuke? Pentsatzet gauza asko eta asko. Azteko prestautako jendean. Aurra? Bai. Bueno, aurrena ibilbidea behar dek, baina hori izan dek, GR11. Hori, balizatuta zeok, markatuta zeok. Ibilbidea, gero pentsatzet, beharko dula, etapaka, sailkatzea. Berdik, bukatzen da leku, jan, deskantzatu inberda zeok, dana aterpe bat, dana dalakoa. Gero, pentsatzet, etapa bakoitzeko B plan bat beharko deula, ez da? Egualdi txarra sartzen baldin bada, lanio sartzen baldin baia, elurra sartzen baldin baia. Nire idea da, hau ez da, superbientzi proba bat, ez da, lehiaketa bat, eta aldan neurrin laundu. Eta beharrak asetu. Kondizioen dutengo zate asko, aksesibilidadekin, zen nahi diat. Hor behar dituzue logistika bat, kotxenare bai, todoterrenok eta jende bat. Dendik zikatzen bai jende zaten. Ia 30 laun. Montajea handia. Behar dezute, hori dana moitzeko, kotxek. Horre olako goimenditan da, altura ditan da, jendea lokalizea dute eukitzea, pentsatzen dut, funtsezko izango dela, egualdi txarra sartzen bada, eta... Beharrezkoa. Ez dakit, hortako ze beharko nuken, txipa beharko nuken, GPS-ek, zeharra... Gaur egun badare aplikazio batzuk, bitu, nik... Bueno, hau da bat, gehiago bat daude, baina Trader Race, adibidez, eta bertan ibilbidea markatuta dago,
sartzen dut, bueno, nundik noa jun behar dezun, eta gero ikusten da korrikalarik, nundik noa dihozten. Momentu guztitan, markatzen dizu. Rekorrido horren barrun, beti lokalizauta dauke. Alegia, hemen ikusiko nukenik, une oro, Nun da hon korrikalari. Bai, nundi noa dijo. eta nok baliza batekin lokalizauta dute. Hemen ikuste beharrezkoa dela. Baliza horrek erakusten di baita, bueno, hemen talde hau, korrikalari hau, geldi dago, zergatik. Horretik da balizia hain garrantzitsua. Ez zati, aizkematen informazio bat ematen aizak. Eta informazioa ezinbesteko dut. Torre jonea. Bera, zari da gertatzen. Bera, bertago. Bigarren posizioan, 3. taldea, Arantzinen taldea. Tornak aldatu dira. Piskat kezkatuta nabil, talde gorrilla. Geratuta, ez dakit, geldirik denbora esente pasau. Erreskateik egin beharko benu? Bai, hori... Baina baki mendia da. Bai, hori dudek ez euki, eta Hueskan sartzen zatenen, kontuz. Hori dek, kuida. Han oso altuera onditan, da han batei ondez bat ematemazioak, hau zatzio juteik ambulantzikin, Han helikopterozik eta barra, eta hortako zeok, Grain talde esaten dena, guardatzen dizukien, mendiko erreskate espezializatu bat. Grain, bai. Jo, pentsatzen ez, beharrezkoa, medikuk eta bar, ingurun. Hori emarren bat zauten dena da, mantenimentu gisa, medikun bat edo fision bat edo zerbait, behar dezu euki, batek masaje behar dolako, zati, arazo muskularrak. Batipa, balin bakuzu, egizan degen bezala lehen jende bat, espezifikoki komendiko korrikalari izana gainea, 2 aldiz. ¿Dónde te molesta? Hori, kontrolpen ez da egoera, ez da? Bai, egoera kontrolpen dakago. Berala honi buelta emango jo. Osea, azukera behin odoliturrian sartuzkeo. Ziur nago fraktura ez dela, baina ikusten. Bueno, hobe. Ibilbideen diseinuan oso garrantzitsu edek mugak jartzea. Esan nahi diat, mugak ez kilometro bakarrik, baizik eta... Denbora mugak. Claro. Ezin dik euki jende multzo bat, mendin, noiz nahi eta batzuk geldi jute erabili duelako bestatu. Hori aladek, lehiak eta guztietan bakoitze behar baino mugatuta. Askotan pasatzen da, itxu-itxun, gaizki eta ni aurrea, eta hemen askotan pasatzen da. Eta gu baino, gure laskertetako baino, ultratan esaten da luze horietan, biarliz. Eta hemen, ezkematen, hau ultra bat bihurtzen dek. Bestela, imagina bai, mendin, rehozin lekutan, gaue esartzen zek, da? Gauak imatia ikusi ezin, hotza, bilatu ezin. Nekatuta, arazo pila bat gehitzen dek. Basoa saltzen baia. Urkiaga lepo eta jo, galdu ingoituk. Bialde uzaitun patrol bat. Hau bidea dala. Bai, ez? Hau bidea da, hau. Ez dakit, Ba, ez dakit. Xabi! Ziga, erantzuten, Pablo. Hotxiztu. Momentuz ez galdu altuera gehiagi. Hori da. Bukatu horretik bi kontu. Bat, mesede bat, eskatu horrezuet. Eta gero, mesede bat, eta bigarna, dekreto bat, bai. Dekreto bat izango da, bai. Bota. Saria ere izango da hemen. 3.000 euro lortu ditugu. Segama izkorrin dorsal bat lortzeko. Zenek initzen behar da. Nahi ez baitu, Hainoako, zu konbentzitu baltzaitu. Hau konbentzitu baltzaitu. Dortxalak ez ditunak ematen eta ematen ditunak, eta ez ditunak batez ere ez ditunak ematen. Zueltzea. Bai, ni naiz. Hainoa, jendeak karazo asko izatea ditu, ezta? Dorsala lortzeko. Bai, hombre, a aurreko urtean azkenen 9.000 eskaera izan genitzen. Orduan, pentsatazu ez, 500 dortxaldare bakarrik, horren beste jende kanpon gehatzea, guretzako alde batetik pozgarri da, baina beste alde batetik baita, mingarri ez. Eta nola erabakitzezu dorsal kontu hori? Bueno, hor 225 dortsal zozketa zuzenen. Zozketa. Gero, pixka bat maila mantentzeko, azkeneko 2 urtetako denborarik onenak dituztenak, 125 dortsal, horientzako gordeta. Eta, eta beste guztiak, konpromisoak, markak, patrozinatzaileak, eta, kasu hau izan daitekeen bezala, ez? Azkenean, kirolagoe ikustarazteko, baita baitu dortsalak. Nik uste gai hontako dorsal bat. Bai. Egoki edala, lasterketak berandako. Hori mesedea eta bestia dekretoa.
Iknekin etorri berdak. Salsa honda, jona ikakaitia da. Bai. Hau esplikau, Hau estek ez mesedea, estek eskaira. Hau dek agindu, a tomar por culo. Vale. Konforme? Venga. Bueno, oso ondo. Bueno. Inorra zautzen dezu, gerra amaiken dunik. Zigor iturrietak entzun. Zigor iturrietak. Bai. Berak askotzekik, aditu ere gai honetan, eta orduan bere aholkuke entzun. Zati, askotzekik, nekei buruz, da hor zeker gora berak izaten dira. Oso ondo parea. Bueno, Ederki. martxe, Edarki, Bona inoa. Eskerrik asko, segi ondo, A ber, nola teatzen dan? animo prestaketakin. Bueno, oine india nahi erraik, Ez zekat esku eman o kokoteko bat eman, baina, bueno, venga. Dekretua, dekretua. Vale? Bueno, Jon, Venga, segi ondo eta Gero arte. egongo baitu. eskerrik asko bioi. Bai, aio. Orain ere Alberto argitu dit bidea. Zigor Iturrieta gerre amaika osoa egin zuen 2014an. Aurretik ez bururatzea. Txorien eri galdetuko dizkiot bide luze honen inguruko xehetasunak. Jurek zienkebitzere berarekin da. Mendizale porrokatua, mendilazterketak antolatzen ditu Jurekek. Irungo aldabe baserrian topatuko gara. Eta egia esan, ez da leku txarra gure bideari hasiera emateko. Zer da paria? Iep, egunon. Ez da. Zorreta gauna. Ondo. Ondo, Zer? Zeizan, itzein deitzen. Oentzutera izan. Kontu kontari, melagunen artean. Bueno. Zekarri duk, GR amaika. Nik hori erabile nuen. Justo gia hau inuena txikitu. June lentxuletak egiten genitxun txokitea eta txikitu. Hau erabili zenun, GR amaika eintzen nuen. Alegia. Kataluniatik, Mediterran itxasotik, Hoxe da. onaxe etorri zinaren, ez da? Aurrena bainoan hartu nuen, Bai. Mediterranean, da 11 egunetan, hemen Eigerreko lurmuterrean bukatu nuen. Bueno, handik ona eintzen duen, Bai. eta nik zuei, Jurek eta Zigor, ona ditu zaituztet guk hemen hasi behar deulako. Hemendik gara. Aldabe baserrian. Bai. Orduan, Zigor, hemendik perdidola. Ze etapa dauzkeu. Ze etapa, ze terreno, Hombre, ze zailtasun, eta bar. Hasiera ondo dator berotzen juteko, oraindik hemen gora beratzua, baina oraindik mendia, bigarren egunetik hasiko zaizue. Lehenbiziko 3 etapak, hemendik Etxalarra, Etxalar. bigarrena Etxalar Sorogain. Sorogain, Bastan hori ingurutik. oraindik gora beratzua, niko lasaia, ibiltzeko eta korrik egiteko toki politak eta erresa. Eta Sorogainetik aurrea azten da pixka Pirineoak gerturatzen ari dira, Pirineoetan jartzen hasten gara. Otsagabira 3garrengoan Otsagabira, eta Zubizara 4garrengoan. Bai, hortik aurrea ni goratzen naiz hor gainea, hortik gero kandatxo aldera erobotako zue. 5. etapa, Bai. Zubizatik Kandantxura. Kandantxura. Horre, oraindik badaude tramoak korrik egiteko, baina aldapak luzeagoa dira, horre orduak tontoka erortzen jungo dira, eta nekea lehendaik pilatu eta hanketan izango dute, eta alturak ere gora. Eta alturak gora, eta hori nabaritzen da. 6. saion, 6. etapan, Pantikosara. Helduko gara Kandantxutik. Nik hor izan zen niretzako egun txarrena. Zergatik? Hor 2000 metro alturan, nik bere egunean elurra harrapatu nuen, da hori ustailean joan nintzela. Orduan erresa izaten da horre elurra bilatzea, horre suposatzen duen nekearekin. Terreno arriskutsua zein nuke erorketak, labarrak eta bar, edo ez. Erortzen masa ez, baina erortzen masa min hartuko duzu, harria da. Azkenean, eta mendian ibiltzen den batentzako, ezin juni paisaiaia ikusten, begiak lurrera behiratu, eta kontu zibili barreko. Egon, Toni, zeako martxa, bueno, traktore zarrapene martxan, Bai. Hemen dator, Begi, idau, Txarren egin dugu ja, Pantikosatik aurrera, Berdin, beste horren beste. Pantikosatik Gorizko etaparan, Hori 7. baita. Ordesa eta bar da. Oso gorra, hori gora bera luzeak gehien bat, eta desnibela importantia, eta batez ere alturan 2000 eta piku metrotan. Eta Gorizerako bukaera luz egiten da. Nik berak hain nuen, baina inda daukat hori, eta ematen du, hor dago, baina ez da sekule iristen da... Perdidore egozera? Bai, perdi egon da, no. Eta?
Eta topere egon nintzen orduan enuen bate disfrutatu. Enuen ezer ikusi, olako aldapa, badakit gogoratzen naiz baina motzetik egin nuen, elurrik enuen ezer aurkitu, baina igoera hor badukan tramo pixkatonan komplikatu, bai, arriskutsua da. Eskupidera, ez da? Eskupidera ditzen da, nik hori jetxi nuen, eta kontu zibili behar hor. Jurek, zeuk ere zergatu dituzu, Pirineoak, mendile azterketak antolatzen ibiltzen zara, gure historia hau, ez da mendile azterketa hor, ez da guztiz bestelako. Ez, olako erronka potente bat eta mendile azterketa bat, bueno, pelikula desberdinak dira, ez? Igual kasu honetan, naiz eta bidean bidea badagoen markaute, honek aukingo dauriela zailtasun puntu hori, ez? Señalizazioari dagokionez, Jurek. Zeri jarri behar diogu arreta eta nola dago señalizatuta GR11. GR11 nahiko ondo markaute dauen bide bat da, ez? Eta ja gero marketatik apartke bueno, senda oso evidenteak dauz. Eguraldiek asko markauko daue baldintza hori, ze bueno, marka gorri eta zuri gaukiko duzu ez bide guztien zehar. Gorria eta zuria? Hori da, atletikekoak. Bueno. Zigor, zuk handik gona, zenbat egun emantzen dituen? Nik 11 egun, 10 gau eta 11 egun. 10 gau eta 11 egun? Eta galdu nintzen 2 aldiz. Eta izan zen bietan, hemen izabatik ona belainoekin. Ze belainoekin egia esan markak ez nituen aurkitzen, eta joan behar izan nintzen, holan UBA, holan sonar bat bezala, bilatzen. Aldan, GPS-egi gabe nintzen nuen? Bai, ezer gabe. Ni joan nintzen bakarrik marka txurita gorriak jarraitzen, da holan komplikazio bakarra herrietatik pasatzen ginenean, handia basan, hor ja markak ezin ikusten. 3 kilometro terdi, eta bi taldeak galdu egin dira. Geu bakarrik ondo. Hemendik da, senara? Jarraitu. Ez dakit, jartzen zuen GR-a, ez? Hor jartzen du biazoa. Eze. Hori da, GR11 hemen dau. Mierda, ez da hemendik. Ze arropa komeni zaigu, zenbat arropa komeni zaigu. Hori da, nola egitea nahi duzun. Nik eraman nuen gutxienengoa. Azkenean, ia 3 kilora ero urarekin 3 kilo iristen zen. Zan muda bat, eta gero bai, urian dako txaketa on bat, hor nik goreteza ero gomendatuko nuke, eta hotzan dako, beti guanteak eta denetik. Jan pixkat ere bai, ezta? Oso, etapa luzeak edo paso luzea dauzkaunen, jane danak. Bai, nik eraman nituen bolako barritak eta esaten diena horietakoak, gero refugietan, albergetan egunerako erosten nuen zerbait. Oinetakoak, botak ez korrikako... Nik korrikako zapatiak eraman nituen, pare bat bakarrik, eta mutu nintzen txankleta batzuk bukatzen dituenen etapa, ze berdinekin egon beharra niko usaian dako eta zen moguz. Zure gatzekin? Oso ondo. Ni nire gatza behar ditu beti. Porque atzo ya, es que bira, nire gatzekin igual hau esen gertatzen, ez dakiz zer... Xira hori kendu zazu, mesedez. Bai, oin kenduko jat, baino... Ta izea, urez hemendikan, xira hori kentzeko bestela desidratetu ingoa gizona. Ze pasau zaizu? Motxila, joidu da, antza. Osondo, Bidean, iturri asko da. Topatuko dugu ura eta edateko moduko ura, non ze alturatan nola da jokatu behar dut, kontu horrekin. Ur garbi aurkituko dute. Ur garbia, baina beti ere, hazien da ganadua dagoen mailatik gorakoa edan behar. Eta hemenikara ibai pilo bat dauz, eta ibaietatik ure dalei, eta... Kontua neukin behar da hori da, ikusi haber ganaurik ero gainean espada hon, eta ura korrontian, muitzen egoteko, ur gelditan da ez. Hau. Hori da, beka. Badaude, hainbat errekatxo txiki, handikan ura edan dezakezue, lasai asko, bestela, etzea eta iritsiko, zuek dakazuen urarekin. Zer, Xabier, putzutik? Ez da. Ez daukaturik, honek ere ez daukagurik. Eskatu, jane mendikan. Gutxekarri dugu. Agurtu aurretik, gomendio bana. Igual erronka luzea dela, ez? Eta ez da zelan hasten denan, baizik eta zelan bukatzen den. Orduen kartak ondo jokatu beharko da hori ez? Eta indarra neurtu, indarra neurtu. Gordetzeko, ezta? Nik hori batez ere, azkenean, pentsa egunero, ordu pilat ibiliko direla, eta hurrengo egunean beste horren beste, eta hurrengo egunean beste horren beste. Orduan, beti gorde. Oso ondo. Hau, astu gabe. Hau beharko duzue, ondo etorriko zaizue, niri behintzat oso ondo etorri zitzea. Oparita guzti? Oparita guzti. Txorienea? Bai? Bueno, parea, skeitar parea. Eskerrik asko. Zorte hon. Jurek, segi ondo? Venga! Zigor eta Jurek agurtu eta gure hurrengo hitzordua Arrasateko Atlon Klinikan daukagu, gure balizko parte hartzaile batekin, Xabier Orbegozorekin, Arritia 5.
Eskarmentu handiko aizkolaria, kirolari bete-betekoa, sufritzaile petoa, proba hau gainditzen badu, gurekin etorriko da. Egunon, Javier Orregoso, arretxako zarra, no? Segi, lasai. Sufritzeko jaioa izi, Juan, Egunon, Irena, Alberto, ¿comos? Ondo. Zertan ari da Javier eta zuek, zertan izan? Xabi dabil esfortzu proba bat egiten, bera mendik kanpo kiroletzen duenien topera heltzen da, nekatu itzen da, heldu bigare, neke hortara. Guk egin behar deun egiteko, alegia 8 egun, ia 40 kilometro eginez, askotan korrika oinez da bar, hau egin beharreko zerbait da. Bai, ordu pila badia, orduen nik uste dut derrigorrezkoa dela ondo aztertzia. Mendi lasterketetako korrikalariek batez ere, ze arazo mota izaten dituzte? Giar aldetik, giltzadura aldetik, kardiobaskularrak, ez dakit. Giar aldetiketan gehien bat eukitzen dagoena, normalin izaten dut egin kargak eta tendinitizak. Eta gero... Arkatu Alberto, non? Belaunien, batzutan orkatiletan bebai, eta gero fastitis plantarrak eta behatzetan estudio podologiko on batekin, eta normalien jantik gero eskertzen dau, kirolien eta esfortzotan plantillakin ibiltzien. Baitu, harri. Ze sentsazio. Ez que da mina, olaz. Segi. Berontzeoketa. Berontzek ni hostias. Me cago en Dios. Opa. Bai? Bilarko beste batzutako beda deskartatzea, beira. Zuek non jartzen duzu muga hori edo? Noiz izan behar zaio kirolari bati onarte, kitxo? Txartu ikusten danien, ero kanpotik txartu ikusten dugunien. Orduen, karo, deshidratazioe, hipoglusemiak. Deshidratazio aldetik eta hipoglusemiak ekiditeko eta bar? Hori ondo deskantzau, lo ondo egin, ondo gozaldu, ondo bazkaldu, eta gero, karreran zehar, ordu erdiro 20 minuturo, ure edan, segun eguralditzen dugun gatzakin, eta jaten junbidie. Jagabetzea aliatuko, hori nik ezatizu. Ondo, baina nik eamango izut pixkaten. Ez da pixuangatik, Edan, behartu zuen gorputzari, bale? Javi! Guk orain egin behar duguna egiteko batez ere ze arazo izan ditzakegu. Osasun arlokoak esan dituzu. Gainkargak, istripuek. Erorketak. Vale, puta horcatilla, su puta. Kontu. Estaldi bat. Geldi, esari. Venga, Xabi, segi horre. Xabi, segi. Venga, Xabi, hortxe, segi. Segi. Vale, Xabi. Ez gelditxu, segi. Aprobado, Alberto. Vale. Kukin etortxe bat dauka edo. Bai. Ahí está. Bueno, Arretxako zarrena. Bai. Ondo, zer zer ditan da. Bai. Bueno, mendin asko bilitako ala izan. Mendin, bai, gu mendiko baituk eta pixkat beti mendigo eta hartuko abar, baina hau beste gauza diferentia edek. Korrika eta bai, basakit, nola biltzen zen. Claro, 8 egun mendin eta zema kiloi, Xavier? Bueno, lau eta marba kilo ingurun horre biliko baituk. Tratorre handia? Handi, bai. Hor mendin gora da bere hiltzeko, handia. Zarkematek bildurrek egina. Homezte guzeiran izatea, rekuperazio, kargak, txorkatiliak etzekit. Zean hau, azal mehekuan hau, eta babazarrak eta ere hor lehen hori esperientzitxarra izin da nintxok, eta aizkoan apustu baten. Babazaztik kontrako apustuen, zail hartu? Da, txikin nizkin atzaparrak, eta hankak bildurro izega pixkat, babazarrak eta pixkat atakatu egin, da gero karga da gaun bezala, belauntzaharrak eta pixkat easan goituk, eta... Hemendik hone ondo? Bai, hemendik gora. Hemendik gora, hor zeinik etzeko. Hor soluzu ditzegak. Hemen ondo? Bai, homeste kilometroik egin, nun baiten juntura mate izurratuketean zehazegat, baina, bueno, ua izurratu arte benetan honga juk, da beste matek ez doz izan goik. Pabak aipatu dizkidate Xabierrek eta medikuak. Oinak babestute izatea ezinbestekoa da edo zein ibilbideri ekiteko. Maider Arrillaga podologoa adiskidea dut, eta hankazpiko arriskuen inguruan hitz egin nahi dut berarekin. Leno Paba bakar bat ez du neuki,
Maider, Bai? zehazki zei zegoen. Baina inaiz askazela moztutzen, berez komeni da hau bitia aste bete bostegun lehenu hola. Bezperetan behintzatez. Zerratik, Ze askotan askazelako, gehiagin moztutzeitugu, edo igual gelditzen zaizu horrizkinan bat edo zerbait. Aragin sartzen baldin bada, Aragin sartzea, gaiztotu itegia edo kaio bat osatzeko arriskoa da hor kanalen, da orduan golpe txikik, eta azkenen da, uina traumatika edo askazal traumatikoa zatea, bai. Eta erasok emate ditue. Honietako jaukera dut azkat, beste pare bat erosteko denbora bakaten ez dakaten, galtzerdik eta bar, zein beharko nuke? Erosi beharko bazenu, gomendatzi izut lasterketa baino lehenu omeitzatez. Erabilitako oinetako kinda galtzerdik ebai, Galtzerdik ebai? Bai, erabilita askasunak jutia. Erosi beharko bazenuke, beti arratzaldeko azkenengo ordun erostea jun. Zerratik, Egunean, hasieran hanka eukitze dugu txikillo edo esango genuke... Bai? Bai, eta gero orduko aurra dugu jaztin bezala, pixkat handitu edo itea hankak. Justu itea, ezta? Bai. Ba bateatzen bazait, nola tratatu beharko nuke, zein beharko nuke? Moztu nik neonek, moztu gabe utzi... Bea, baba esateratzeko, batzuk erabiltzeu baselina. Baina baselinak arazoa daka, ez du transpiratzen usten. Orduan, baselina bakarrik eman behar da, puntu jakinetan. Lokalizatutako hori da. Batera, ezta? Eta gero, behin batera ezkeoz, karrera bukatu ondoren, orduan nigo gomendatzea izut, zulatu alde desberdinetatik hasieran, eta gero, jodua jarri, jodo pixkatekin tirita bat edo presilloa egiten. Eta gero bai azal hori jungo zaizu lehortzen, da hor ja pixkanaka moztutzen jun. Hankak hasi baldin mazkau, askazalagatik, babengatik, dana dalakoagatik, zelezio etorra ditezke behar. Azkenen ite dugu esatena martxa antialgika. Osa, ebitatzezu zona horrekin zapaltzia. Orduan, azkenako igual txorkatila behartzezu, edo belauna, edotan lesio handi bat zortzeue, gaizto duitea, infektatu duitea, eta batzutan karrera bertan behar utzi behar dezu. Astero. Bakizu babakin zer gertatzen den, azkenean jute zara zure belauneko... Gaizki jartzen da. Zera, hanken biomekanika jute zara aldatzen, hori babestu nahiean. Oso ondo, eskazu, garbiketa txukunketa bat ingo dugu ibon, eta gero hidratatu ingo izut, hori bai komeni dela gauero krema hidratante bat ematia. Bai. Bueno, listo, Ibon. Bukatu aldeu. Mendia juteko moguntzea ja. Bai, ez da? Bai. Lehen hori ez nun hankeatik arazo bakar bat izan da, aurten, oan eberdina izangoa. Hala izan da dia. Eskerrik asko, Maider. Zuri, Ibon. Gero arte. Venga, ondo segi. Beste lagun zahar bati deitzeko garaia da. Gari Aristegi fisioterapeuta da, eta Alberto Aier berekin batera, aurreko gailurra ekstremen lagundu ninduen. Askotariko kirolariekin lan ugari egindakoa, fizikoan ez ezik, korrikalarien arlo psikologikoa lantzen ere asko lagun diezadake. Pertsona egokiena, ea baiezkoa ematen didan. Bai? Gari! Bizi alaiz. Hombre, Ibon, zer dago gizon? Ondo? Bai. Bueno, a ver, nola etzekiat esplikatzen nola zientzekia. 10 egun libre hartu behar dituk. Zertako? Horrelako... Erokkerioa totu zaiak. Beldurra emate jazu. Etxeko okurrentzia bat. Ia, beste gailurra ekstrem bat egin behar diau. Baina oango hontan... Extrema. Hondarribitik abiatu eta Monte Perdidoa. Zer? Hondarribitik abiatu eta Monte Perdidoa joan nahi diat. Baina ibaldakin nun dago Hondarribita, ibaldakin nun dago Monte Perdido. Basekiat eta beharradek ietortzea. Bai, zuek bilokin berriz. Eta nire laguntzaile bezala, eta bar. Bai. Eta, jende gehiago gilko baitu. Beste formatu bat izango dek, baina lehen indakoai, nahi zeu beste... Voltardi bat eman, duerkari. Etxo, venga, nirekin kontatu orduan. Bai, aurreago deitukoi. Ja, xetasun gehiago mateko, eta hitz orduk eta bar. Ole? Alberto dengoa? Alberto ere bai. Bai, 3 jungo haitu. Venga. Ole? Modako ekipoa.
Vale. Venga, Gari, vamos a seguir. Bai, ondo izan. Gerarte. Jo. Gari! Ezin dezu imaginatu zen gauz esan dituguan. Abizatu bestei, hauekin noa. Vale, lagunduko diet urrengo kontrol puntura, bale? Konfiatu, ura edan. Ondo fungo zarete. Venga, oso ondo. Prestatu zaite ja, osea, esto de turismo, ondartan ez gaude. Bagoaz, gu bilok beraien bila. Hortxe, inflamazio puntu bat. Tendoian, bale? Hau garbitu inbar dutxito. Vale. Zelako... Kristo nazi. Dotore, lasterketa zuzendaritza itxi dugu Alberto Aierbe eta Gari Aristegirekin. Orain, goren mailako bi mendi lasterkariren gana noa. Maite Maiora eta Iker Karreraren gana. Elitea. Inorroberik ez, mendian topa ditzakegun arazo eta oztopoi buruz hitz egiteko. Egunon. Egunon. Parea. Bai. Maite. Bai. Somos Iker Karrera. Ondo? Oso ondo. Aurgon telefonoz, zan izuen bioi, gure plana pixkat zen izango da. Hemendik, Ondarribi Irundik atera, eta Monteperdidora joan nahi deu, 8 egunetan. Zuek horrelakotan, ohituta zaute. Ez dakit, horrelako moduko lasterketa ekin dezuen inork. Nik esperientziola, etapatako esperientzioa 8 egunekoa justu izan badet. Ja, urte batzuk badie, Alpetan Transalpinra, noi da 300 piko kilometro, egunero gutxi era maratoi bat egiten duzu, eta Alpetan Tiroleko eremun. Maite, zeu? Ni gutxi da hortan kontatzeko. Bueno, gutxi. Mendian asko binitzen. Bai, hain luze, eta paska azte sekulanein, eta luzena 125 egin dut. Niretzako izan zen, 100ko barrera pasauta gero, pentsatu hor zehola nire muga. Ze ezaugarri behar ditu, hemen dabilen jendeak, ibiltzeko eta bere maila emateko mendian. Importantea da gestioa, deskansuen gestioa eta nekea ondo gestionatzen jakitea, ondo rekuperatzen jakitea. Egunero albalin bada bukatutako garaien ondo rekuperatzea, ondo jan, ondo loein, juergaik ez. Eta ze, gaurko eguna? Ze? Gaurko eguna? Ondo, ikusiko. Sentitzen da, atzo bastanteko paliz hartuta. Ukondoak, bera, lurrera. Emateik, Jesucriston parrona egin gehola ematuko. Haudeko ahotza. Hemen indartsuena apurka be desgastatzen joango da. Eta gero, sortzen dijoazen zea txikioik, bat dala, orroze bat dala, oik aldan hobetona zaindu eta gestionatzen. Eta gaina, burue, aurreneko honetan jungo die, adrenalina emozionatuta jungo die, eta azkeneko uneako burue hankatarten o auskalo nun emango dute. Faktore psikologikoa hain da garrantzitsua badakigu, hainbeste. Badaki fiziko ez badago ezin dela ezer egin, baina psikologikoa niretzako askotan fiziko baina gehiago da. Ez bali badakazu faktore psikologikoa ez di helduko. Beti dakazu momentu bat, zaten dezulan, zeratik nago hemen, ez? Baina gero beste momentu batzutan, zuaz... Gustoa eta posik, eta dana burua da, dana da dihua golan. Beldurra dakat. Besterik gabe. Eske ez dut ulertzen zergati bapatian nolakoa ematen dian. Izan da fisterakoan, Oso posik nago, baina no petauta. Gau, sorpresa gani digo, Bai, me gauen dio, hostia. Emozionatzen nahi. Venga, Itzale! Vencer o morir. Orduan, nik horrekin motibatzeko niku bat jat. Ze estrategia erabiltzen dituzue, horrelako uneak gainditzeko. Helburu txiki jartzen joan bertzea. Bat, motivazio, zertan zaudenan garbi eki behar dezu, eta zure burua engainatuta ez ibili behintzat. Baina gero, motivazio txiki jarri behar dituzu. Jarriko zu, urrungo abitoia mentura iritsi, urrungo ez dakizer, edo, aldapau pasa eta gero ja beraka da eta erresagoa da. Pentsatu beti, zu gaizki baldin bazaude, beste, eureke bai. Venga, ekipo, guazen, guazen! Hau pasara! Dago minik! Engainaut. Hau bai. Apainaut. Atzo hartu ikusi nun. Naizela. Guailatu dezaken bakarra. Venga, pilo bat sufritu dugu gaur, merezi dugu!
Ostia, sinistu! Segurona aurreneko unen ikusiko da. Azkeneko unen zein egongo da txukun xamar eta zein egongo da... Aurreneko unen? Bai. Zen izango dira, zantzuak zen izango dira? Urdailetik jatekoa nola dijoazen asimilatzen eta nola jana, gelak, odena delakoak ondo geizki hartzen dituzten eta hankak. Nik uste hor behar diala nahiko itxuta batez ere korrika egiten eta berak esan duna elikadura gu gaude itxuta martxan gauden bitartian jaten. Eta estomaguak ez du berdin lan egiten esita jan edo martxan jan. Zatoz, jan gabe. Mesedez. Jango dut? Gutxi handit. Pizke pizgarri pixesatziek. Gutxi. Horren erdila, gero berriz. Horren erdila, eta hemendikan 200 metrora beste zatitxo bat jango dugu. Zer tripago? Hok behintzat hartu, lodi, Oiek ez jan, elgarria emango dugutela. Ez jan. Mendian, gora eta bera, ibiliko gara, eta iruditzen zait, mendila azterketetatik nahiko urrun ibili garenok beti mendian gora. Ikusten deula zailtasuna. Baina, lasterketak gehienak berantz erabakitzen dira, ezta? Okorrez panao. Nik beti izaten dut lasterketak irabazten diala bera. Ze gora 5 minutu ateratzeko kriston esfortzu egin behar dezu. Baina bera 20 minutu galtzeko ez dezu zer behar. Zergatik? Ez bari badakazu errestasun hori, bildurra bari badakazu berutz, aldea kristona da. Mendin ibili ez dana aldapa berazten garen harritarten, terramo teknikotan, zainen arten eta nabaritu ingo da. Bildurtuta dijoana atza dijoa, eta normal dijoana aurreka dijoa. Konfiantzak indoan ez. Aurre egin behar da, nik zaten dut, aldapa bera egin behar da, korrika jun, ez retenitzen jun. Eta hor dago aldia, ohituta ez dagoena dijoa retenitzen, eta ohituta dagoena dijoa korrika. Hori hemen da, hori minutu bada, Ya está, Inicho, ya está. Apuntxo bat, Bera dala, venga! Ale! Enara, lasai. Kontuz herriak. Eskerretik. Ekipo! Hemen gezkinan nik jutu naiz, aldapa beraz, nik jugonez aurrena. Ona. Taldeka, lasterka egitea tokatzatzea izua. Edo beti bakarka. Normalen bakarka. Nik transalpineko esperientzi inan bai, han bikoteka izan zen eta han eukinun esperientzie. Taldea ezagutzea, bukaenan rendimentu bat nahi bali maezu, bakoitzen nun daun ezagutzea importantea da. Eta taldea iristea helburu bali da, haulena zein dan jakin behar dezu eta haulenak markatu behar du ritmoa. Eta noski, helburu bali da denak iristea, besteke ulertu behar du. Ue ez bali da iristen, beak ezin die iritsi. Alperrik gaidie. Ni alperrik egingo aldapa hau izugarrizko velozidaden, bestea ordu erdia utzi balima edatzen. Ua nekatzeko eta ark eteteko, haulena eteteko bakarrik. Haulena eteteko fizikoki, talde giroa izurratu duzu, harentzako haulena dena buruz lertu duzu, handiken ezer honik ezin da, atera. Isilik hau nahi, eka ben dios, potza zaino, Joder, itxoin, eske minutu bi... No, ez itxoin. Netzako zeudek ekipok. Dauk, ni, eta nire burua. Ere berba, bat emateroikoa, da... Hola, funtzionatu berko dugu arkua, Apreta behar da gehiago, xa. Beitu atzera, gantzik olditzen zaigo batzen. Esinan dabil. Ez dira, kamino ekaberaz. Suave! Neuk ere egin behar dut, korrika. Nahi nuke hola gomendio mato zerbait azkeneko gauz esatea hau ezaztu. Hau ondoin, mesedez. Elikadura bat, deskansua 2, eta euki klaru nun dagon perdido, hemendikan. Ederki parea, eskerrik asko. Iker, ondo segi, Venga, berdin. Animo, Eta aventura hon. Eta segi, hor, korrika, kartola garreta. Gero arte. Agur. Gure helburua ez da perdidora iristea bakarrik. Bidaia grabatu egingo dugu gertutik. Alaxe nahi nuen eta Jon Fernandez kameraria berriro ere nire alboan izango da. Harekin geratu naiz, kamerarietako batzuk ezagutzeko eta haiei kamerak nola funtzionatzen duten irakasteko. Beraientzat ere, erronka handia da. GoProa feiluarekin batera doa, bale? Feilua, oda estabilizadore bat, bale?
Gu saiatuko gara, ondo eramatea kamera, ondo jartzea gure lekuan, korrikalaren aurrean, atzean, guk aurreratu behar gara, atzeratu behar gara, gero atera behar ditugu rekurtsoak. Errez, 20 minutu edo, galdu ditugu. Kobo moskeoa gaz, ez? Eoin ez dugu usmarkak aurkitzen. Guantxe ikusitu, galdu dianak aurki begibiztan izango txu. Eta talde gorria hor txedoa. Hor da bitza, ez dakibela bidien undan, eta bilaka. Home, gotxo. No. Txiber, zemoz? No. Prest, sasonean txaudeo. Nahi, zemoz? Horman, Aitor, ez da? Aitor goinaga. Horitxi. Bueno, asko itierra. Bueno, bakizue ez saltxatan, ez da? Sartu gehan, no... Ez dakit jo nahi zaigu goen pixkat eta bildurra sartzen, ez dakit. Bueno. Beste hiru kameralarekin, hortxe nago, istegotan, da ja beste hiru sartuko jaz. Karo, ezin dezuet, hirurok dana egin, bai, grabatzen, jende gehiago beharko dugu. Bueno, kamerakin ez naiz ni sekula ibili. Nire smartphoneak daukan kamerakin eta hortikora ez errez eta selfieak horrekin. Eta bildur gehiena horrek ematen dit, ez dakit ze irudi hartzeko gai izango naizen. Ez dakit, kamerai begira inbeste denbora, lurrai begiratu gabe. Bueno, lehenengo bi etapatan ikusiko dugu ritmo hartzen deun eta berlasaitzen naizen pixkat. Zuen funtzioa, batetik, grabatzea, baino etapa askotan taldeka jungo beha. Eta, claro, nik ere karrera ingo dut, nik ezin hiru taldetan egon. Orduan, talde bat gu izango geha, taldetan gertatzen denen berri emateko, batetik kontatzeko eta bestetik zuek kontatzeko, jendea izateko zeidan gertatzen talde hortan bertan. Gauza oso garrantzitsu bat. Bentsako, bildurra errespetu ikaundina ematen ditena. Zuek junberko zue, hola, bidea errepatu gabe. Ia zibili nintzen kamera bezala estremen eta gero gailurra martxan. Zailtasun handiena da kamerarekin ibiltzeaz da lurrera ezin dela behiratu, kilometro asko direla, askotan ahaztu egiten zaigula jan eta edan egin behar degula. Hostia, neu gaina, me cago en Dios! Zera, Aitor? Zer gertatu zaizula, hostia. Hainitzen zara grabatzen, eta lurrera behitu gabe. Bela, hostia. Bueno, unai gaizki dago. Bueno, ez erre, hartu, berde zuen denbora. Hori da. Hemenik ibiliko naiz, bulta bat anoa. Pungo gara? Bai, haber pratzei joan makinoi. Txoin, martxan. Zure katxarroa? Hor, venga, joazte. Ni hemen egai nahiz nazuze, Zagit? Kamari ginda atzeritzat jo, baina bize batea. Lurra bezu ezin. Bai, zini eta grabatzea zentu hori guri asko gustatzagu. Eta aparte, bendixe neureka sakataula aurreko urtetan desente ibili izen naiz, da orduan esperientzi harra izeteo asmotan ator, da bintzaz eta laxi izango ala. Zu zertiratik jun da guri atzetik ikusiko zaigu gero, da? Venga bilta, paratu hauek, nola funtzionatu duen ikusi nahian. Eta ez da bat erreza, Lurrera behiratu gabe, zegoen ere horrela behirana. Eta hemen, lurrean, mendia, harriak, basoak, Eharra izango baina, grupo hona eta inezkero eta ambienti eta falduta. Ibone egin da, falduta. Nik uste errexena, korritxe izango ala. Pentsatzak, Ibel bai. Martxa honetan, hoxe egin, ez da okilian iotzen berri zute, porque... Hau, ez da, normala. Hau da infernu bat, Hola ez dugu, katuko, Disfrutatzen nahi naiz, oi bai, agantxo, kasi, Menua ritmo. Respomusoko refugiora egotzen ari gara. Kriston erritmo bizian, kakotxa garnoa. Baina aleginek egin behar di ezin dutzati eitxi bertan bera, ia, inar barik ez panaz geratzen. Pizka plakatu zea, Zerako garrela? Zemuz ba? Ondo, oso ondo, nikoa korrika, bai. Hartu jok, Zemuz funda? Ondo. Bueno, probatu jo pixkat eta, ez tekain zaila. Zudiken bezain zaila. Min daiko zaila iruditu zai baukari. Bai. Nahi du nian buelta emateu, eta nahi du nian zaiteu, eta baina, arrafotuko jo. Korrika, hortik behiratzea jutu hori? Alegia... Hau laua zioketan nahiko ondo, baina
Bai, honi asko biratu behar zaio. Kontu zibili. Ia koldokin, xabikin da amagoiakin. Osatzen, Isten den. Eta abiso jasoko zuen. Hain zuzen, ETV-an nire. Bueno, osak izteitugun da. Berakin geratu ganaz. Besta zeiakera batzuk egiten. Animo. Vale, bueno. Horte. Behar dugun informazio guztia jaso dugu, eta lantaldea ere itxita dago. Gailurra Extrem Perdidon parte hartuko duten 12 lasterkariak zein diren jakitea falta zaigu. Eta produkzioko azken xehetasunekin bukatzea. Zaldeon. Bai. Zamos. Gaztinak ikusten, azken partaideak aukeratzen. 12, ezta? Azken 12 izango da. Hori da. Nio naiz, 3 launekin. Arreiakin, ontsi arrasaten zeaketen. Pasadu mediku froga, eta aurrea. Eta gero bineskakin bai, ainitzekin da, enarakin. Zuen bitartez, da bat ezautzen non, arrularia. Perfil, ez dira enara, perfil oso ezberdintago jendea. Baina pixkat bilatzen gendun, jende mota. Nara! Horonoz! Ei, Ibon! Muz! Ondo, hemen! Oh! Entrenatzen pixkot. Poste naiz, Bai. Telefonoz bai baino. Bai. Entrenatzen edo? Bai, pixkot, entrenatu beharko dugu. Irabazteko edo. Hemen entrenatzen aldezu, normalki. Bai, askotan. Beste, Nafarroako menditriatloi txapelduna. Bai, hala da, bai. Eta inoiz alako lasterketa luzerik egin duzu? Ultra luzeren bat edo? Ba, horre luza ez dut inoiz egin. Horregatik erronkaren asunto hori, ez? Fizikoki zer modu zaude? Nik uste ondo nagola fizikoki. Nik uste dut kaina eman dezake dela. Lehiakorra zea? Bai, ba naiz. Bai. Oso lehiakorra. Lehiatzea gustatzen zait, bai. Abeste mazabiltza korrika egin dezakezu. Ni adibiz ohituta nago bakarrik joatera mendira, ezin horikin orduan, horrek ere, oso trankigoaz. Gainera esan diate 20 minutu daudela, pues ya está. Venga! Animo! Venga. Nitze. Kaixo. Haupa. Tzekalonge. Zemuz. No. Bai. Arraneko arrolaria, ez da? Bai, da. Mendin ibiltzatzea, behitu zaltzo dut, mendin ibiltzea. Oinez da, bai, asko, eta gustatzen zait, eta denbora irrakaten nian taula bai. Eta korrika gutxillo, korrika behin jindetola laizterketa bat, 12 kilometro, gehiago ez. Eta gainontzian, noizien behin korri taula pixka bai, baina... Kirolari bezala, zein uste duzu dela zure indargunea? Ze helburua jartzu baioto, saiatzen naizela horrekin, eta buruaren, sufritzeko inda. Eta nahikoa sufritze dugu arraunian, nik uste, eta hortako gaitasuna badaukat. Sufritzea ohituta, kirolean behintzat. Planteatzen iritsi behar naizela, kaska hortuko naiz, eta egunan bukaerara bintzat iritsiko naizela. Buruakin burruka eukiko eta hortxe aguanta beharko jot. Ez teo anitza asko forzatu behar, Bastantean sufritzen. Venga. Ja oskortu naiz. Ke jabata, eske. Ez dakit, gainontzeko erabakita euskazue edo erabaki izan martuta edo? Baditugu azken 3 hemen. Baina pixkat gatu ze bilatu nahi, bai. Ibilitako jendea, naiz da mendin ibili ez, jende kirolaria, bai. Eta naiz da elitean edo modu profesional ibili ez, kirol ibilidat daukana eta gero guk markatu nahi dugun balorioetan sartuko dana, bale? Naiz pertsona bat nahiko aktiboa, nahiko urduri, beti gauzak egiten egon behar naiz. Bueno, lagunena zela, ez dutela jentiaz problemek eukitzen. Askotan ez dakit ezetz esatea gauzei. Egon behar banaz, bi edo 3 hilabete egunero korrika egiten hau lortzeko, egiten dut. Nik helburu bat jartzen detenen, ez etola eta hola etxitzen. Baina hau da txapelketa bat. Eta ni txapelketan irabazio, Betio, azkenen lortu arte. Jortxo, segurtasuneko kontueko enpresa batekin nintzen nahi zenuten, ikusteko bidea irekita daun, medikua jartzeko... Bai, Fernando etorriko da gurekin, medikua. Baina ez bakarrik medikua, ez da? Aurretik behar dugu norbait, esango duguna bidea.
Ez da, arriskutsua elurra egiten baduta barda. Aurretik jungoa, kotxe batekin. Beste gauza garrantzitsu bat. GR11-arako sarbideak, akzesoak? Ikusi ditugu. Eta? Jungea lokalizatzea, eta behintzat ondo daude. Hombre, 4x4-ekin juteko, bai. Behar ditugu behatzi gutxienez. Behatzi togo terreno? Bai. Eta lortu dituzue? Bai. Ah, bai? Bai, jadazkagu, bai. Ah, bai? Gauza eman dizkigu. Bai? Bai. Nola lortueko, Aitor Kotero honek lortu ditu. Ah, bai, jende, Bi habitualmente, bi kontrolgune eta bakoitzen, ez da? Bai, bakoitzen izango dute zer jan eta zer edan, azkenan osasun aldetikan ere pixe arduratzen garelako. Zenbat lagun guaz? Ia 40. 40 lagun gura eta bere bili behar dago? Egunetik egunera, bai. Jositxoek esan bezala, aterbetxe guztiak hartuta daude, guztiontzako lekua eta janera izango dugu, orduan alde horretatik den ondo. Mendizalek, zezan dizute? Mendizalek... Perdidora igotzeko aukera... Eguraldi hona bada, ondo, ez dago arazorik. Baina eguraldi pixat okertzen bada, arriskua izango dugula eta ez dala gauza xamurra izango. Zu prestau, Simon? Bai? Ni eguneroen ez mendien? Ez dakit. Lasterketa osoa egiteko bai? Ni nahi nuketa nahi. Gure esperantza da, aukeratutako jendia mai altuko izatia eta dena ziztu bizen itia. Ez dakit horren atzatik antzu gai izango zean. Itxura bai, ez da? hori bai. Gero mendiak zehaztuko du noraino iritsiko den bakoitza, baina berez gure asmoa bada. Vale, ez ondo. Bueno, animo. Ondi lan pila hau, Bai, berdin. Ondik eta ondarri bialiatu bitarten. Zer irutu zaizue, iritsiko gehala perdidora edez? Zari gabe, bai. Polita izango da, bai. Bai. Ea ze goeratan, baina iritsiko geha. Bai? Beste lan lehen ondore, bai. Bale, gauza bat ikusune, torri bilbidek eta gauza nola, ja? Kilometro eta guztira 8 etapa. 12 lehiakidek, Kantauri itsasoaren ertzean bideariekin eta Pirinioak zeharkatuko dituzte Monteperdidoko gailurreraino ailegatzen. Eurak izango dira gure protagonistak. Euren indarra eta ausardia erakutsiko dituzte helburu bakarrarekin, Monteperdidoko gailurrera lehenengoa iristea. Etapa bakoitzean 40 kilometro inguru egin beharko dituzte eta taldeka lehiatuko dira. Ostra, gorrak dia ba. Aldapak eratzen. Egunero, azken taldeak lehiakide bat galduko du. Venga, itoak hemendik! Leunetik gogorrera doan ibilbidea da GR11, pixkanaka zailtzen dena. Erronka gauzatzen duenak, guztira ia 14.000 metroko desnibel positiboa igoko du 8 egunean. Ibilbidean 6 kameralarik lagunduko diete, eta beraiek ere abentura honen zati garrantzitsu izango dira. Olearra zio gasko, olearra, koko. 12 lehiakideetatik, 3 baino ez dira iritsiko Monteperdidoko gailurreraino, baina irabazlea bat eta bakarra izango da, lehena iristen dena. Taldelana, sufrimendua, gozamena, negarra, barrea, mina, edozein nabardurak guztiz aldatuko du lasterketa. Denetari gertatuko zaigu, mendiak norbera bere lekuan jarriko baitu. Hau da, gailurra ekstrem perdit. Eta norbait, ikusten duenarekin gustora ez badago, etxera joateko garaia oraintxe da.